Gero Aramotz izen da beti langile auzo bat, ezta? Bai. Baina apur bat arruek langile izetari. Bai, baina gero etorkin asko bai, Bai. Aramotzen bai andaluzak, galleguek, etorkin pilo bat egon da beti. Beti nahiko luchadori esan nuke, ez? Gaur egun hausue dauen moduen, jente asko daikik da. Bai, urrukan ebili ziren, da ebili diez, da dabiz. Bertederoarekin gogoratzen az, ni? Bai, bertederoarekin, zelan karruegaz, astuegaz, udaletzera torri zaborrak ekarten, da, bueno, zirkunbalazio egan bai, gelditute, gauza asko lortu dira. Haize bertederoarekin arazoak egon ziren, hain Durangarrak ez da jakingo, baina Piztolauko useine, keie, arratoiek... Bedana. Arratoi egon bai, badara izantzien bat. Hori ama leku guztizetan. Baina sasoiartan... Bai, ez eta guk bertedero ikusten genduen etzetik keie. Ikusten zan, da useine, erreiken zan. Orduen useine egoten zan.